alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Bueno, Amets, kaixo. Egunon, eguerdion, arratsaldean zer modu zaude? Arrastotaztion. Arrastion, jek gaua da o zer da gaur? Ez dakit zer den. Ez dakit zer da, bueno, igual du agian, ez? Bai. Zer modu zatoz, gorko saiora? Ongi. Ondo? Bai. Bai. Zuzatoz. Banator sensazioarekin gaur dela erdibidea. Sensazioarekin ez gaur da erdibidea. Eta baitare etapa baten bukaerarekin. Bueno, justo esan genuen zazpigarrenean, etapa baten bukera eta justo Bai. hiru karta berandago berriro etapa baten bukera. Bai, eske, tarota badituen bat simbolismo. Eta hortaz, bai, zerratik ez, gaur baita beste simbolik beste gauza dizten da. Eta laxe esango dugu. Bai, berez, hau zen, ez dakit ingo dugun. Bai, da, hasiera batean pentsatu genikana izango zela lehenengo denboraldiaren amaiera. Agian Bai. markatuko dugu, nahiz eta jarraian emititu, lehenengo denboraldia izango da. Jendaritza importa, porque igual entzuten dabiltza 2 urte barru. Orduan, entzun dugu dituzte jarrai. Kaixo, 2054ko Kaixo. gure entzule Ja, te imaginas, 3000 urteko jendea gola entzuten? Bai, tipo, ez da, ikerketa antropologiko bat. Ja, hostia, izango zen maravilloso. Eta bai, adibidez da, eta paitxera bat, alkandorak erabiltzari utziko diogu, hemendik aurrera. Utziko diogu. Bai. Eskerrak. Eske ez ditugu hainbeste. Nila nintzen sartzen. Gatzen zitenetan ez nahi sartzen. Nik baten bat utzi diote goitzeri. De hecho, gaur jazten abilena, bueno, ez dut esan bere zeinena den, zen norbait lapurtu. Vale. Ez dago goratuko. Eta zuritzen izun behiz, etzen nekarri alkandora, eta izan zen, Ja. alkandora jarri behar dugu. Bai, lehenengo behartu denboraldia, zen jartzera pues, alkandora. Zen emperadorea. Pirpi. Ez que justo daia emperadorea. Kamisa txuri hori emperadorearekin. Emperadoreakin zen. Ez dakit. Ez, emperadoreakin etorri ginen biak, en plan, ez da karratua. Emperatriza izan. Ez da, izango zen ez dakit. Amets, zer moz zaude? Ongi. Ondo zaude? Bai. Bueno, ba, eta Egoitz zer moz zaude? Bueno, Amets, ba, nien ator, ez ez galetzen? Hombre, bai. Ez Tarterik emango bat zenia. Venga, segi. Orduan ze galetuko jazu? Vale. Zer modu zaude Egoitz? Jo, Amets, ba, bira, nien ator, gaurko saira super ondo, motivatuta. Sensazioarekin dauka nagoia nola baite, esango nuke badela, osea, tarotarekin gero eta lotura gehiago egiteko kapaz sentitzen ezela, hortaz, esango nuke super gustu nabela nagora ibilbide hontan eta pozik torren ezela gaurko saira. Bai, esango dugu, edo ez, bueno, esango dugu, gatoz gaur kartaren energiarekin berarekin, hau da, dagoenarekin goaz aurrera, eta saioa ingo dugu daukagunarekin. Bai. Eta lixe, Eta ditugu, jende, eske, ikusi beharko zenukete Donosti, larun bat goiz batean grabatzen ari gara, eta zenbat jende geditzen den begiratzea, bentsi bertan zuen bi giri esango nuke. Gu begiratzen. Ja, kristalera urbildu dienak zurrak nahi ikutzen. Bai, nik Instagramera egodet story bat esan ez da pasako den norbait gu ekartzera, zera, bermuda. Igual urrangoan zuzenean kartel bat pegatu behar dugu hor. Ingelesez, igual giriak erraxago ingo dikute, en plan de free drinks, please, bring them. Eta hartzeko, claro, ez free drinks. Tiradatxo bat eiteko, ez, eskatzera, jendea. Imaginas? Ez dugu tamez ez tengo una duda. Bueno, Zengo, depende de zer, tirada motz bat, martini bat. Vale, ados. Hortaz, Mango hasiko gaurko saiorekin, ba, venga. Antxietateak jaten zaitu, fuck. A edo B, fuck. Edo agian D, fuck. Neko zenuke guztia eten eta bide berri bat hasi, edo ies egin. Atzean utzi, aur sortu eta jada zahartzaitun bide hau. Zorten kolpe bat neko zenuke, guztia bere onera etortzea bat batean. Lagun batek lagunduko zaitulakoan harengana jotzen duzu. Ark besarkatzen zaitu, eta guztia kontatzen diozu. Zuk sortu duzun narratiba ozen entzuteak lasaitzen zaitu. Barruak munduratzeak duen ahalmen magikoa dela pentsatu duzu, eta lagunak besarkadat ematen dizu, eta belarrira honakoa esan. Hau ere, igaroko da.
guztiz ez ondoratzeko. Dena berean bilaten gabe, batua zer ekarriko dizun zaizaude. Oda, Mizeren abesti eder horietako bat. Azora harri abestia. Eta dijoa kartonekin guztiz bat. Bai. Duzu maite. Barrura begiratzen hasten zaren arte. Bueno, esango nuke hau jarri digula gehiagotan. Pika. Alderatzi zen agian, ez? Bai. Bueno, gaurko karta. Gaurko karta da, hemen dakoazue. Ikusten nahi zareten entzat, hau da gaurko karta. Zoriaren gurpila. Zoriaren Hau da. gurpila. Eta zer ekartzen du kartanak nolako da karta bametxe? Bueno, guazen lehenengo deskribatzera irudia bera Bai. ikusten ez duzuenentzako. Rider Waite Smith baraja tradizionalean ikusten dugu gurpil bat erdian, simbolo batzuk ditu erdian, tarot irakurri daiteke, edo tora, depende nola irakurtzen den. Tora. Bai, eta zer Bai. ikusia du, zer da, eferoena da? Bai, bueno, eski baitu, esan izan dugu askotan, daukala altura, Bai. Egiptoko mitologiarekin baitare, da kolpe izugarri bat. Bai, eske, ondoko portalak kriston soinu egiten du beste denean. Baita Eta lotura gizon dauka honek indarra du, no? Bai. Leheno gizon berdina zen. atzore bai. Ah, bai. Eta judutarren kulturarekin ere bai dauka lotura bai. Torarekin. Orduan, bueno, hor simbolismo badago, ikusten Mhm. ditugu lau elementuak eta lau signo desberdinen arabera adierazten dira. Eta hoi baita ere dobe lotuak lau apostolo nagusiekin. Osea, baita ere? simbolikoki lotzen dira lau. Vale, pues dira lau elementuak, diela, bueno, esango nuke nik, gero munduan errepikatzen dira. Mundua Tauro, mundua Tauro Ez barkatu. dagoela hemen ere bai, osea, hemen azten da, lurra. Bai. Hoi da, Tauro, Sua, Leo. Leo da, bai, ez, bai. ez Bai, dakit hau denik. da Leoi bat. Eta hor daude goian daude Eskorpio eta Eskorpio Akuario. dago? Bai, No arranoa, esan izan ditut egin. Ez, enekin hori. Bai, Mama. Eskorpio da signo bakarra dituna bi animalia. Eta bi planeta. Bi planeta, bai, ez bakile baditugu. Ez. Pistisek bi planeta diture, bai. Bueno, Eskorpio bai. Marte eta Pluton. Ez, planeta eta planetoide bat. Alaxe da Eskorpio. Bueno, Alaxeko anitza. Akuario da pertsona dena eta Eskorpio da arranoa. Ez dakit arranoa dena, zizne baten, pero bueno. Arranoa da. Osea, bueno, hemen segon gure Zea Smith maitea. Pues, Hemen daukagu, Marrazten. esfinge, gure esfinge politia. hemen dago erdian, ja, zergatik dago hemen. Zeiten du hemen. Pues joi, zeitzen genuen esfingearen inguruan. Ba, bai, zarako ikara. Zeitzen genuen esfingearen inguruan, urdiaren inguruan itzen genuen pixkat. Bai, ez, misterioak, galderak erantzutea, pentsatzea galderak ongi erantzuten baldin badugu, eta ongi prestatzen baldin bagara bidea argi dagoela, edo dena ongi aterako dela, pentsatzen dugun bezala, eta ez digula, benetan, horrelako ezer bermatzen, ez, esfingeak. Bai, vale. Eta gero, hemen dago, esfingea da urdina, ezpata bat dauka besoetan. Bai, eta ezpata, tarotean asko simbolizatzen da zuzen dagonean egia edo justizia aipatzen du, zuzen justo vertikalen edo perpendikularki, eta okertua dagonean adierazten duena da edo ez dela justua, edo izan daiteke ekintzare bai. Aha. Orduan, kasu honetan, ezpata ez dago, zuzen. Ezpatak ez du Oker. justizia, Diagonalen dago. ez logikoa den eta ondorio berezkoa ez, behar litzaketen ondorioa adierazten, baizik eta ondorio kapritxoso bat edo ondorio bat ez datorrena bat Vale. berez izan beharko lukenarekin gure logikatik. Ados. Gero, erdian dago gurpila handi bat esango dugu, 8 eta marata, bez kartatzen 8 punta ditu. Orden komo kosmiko eta universalaren izarramen da, 8 puntakoa. Eta gero, zeren azpian, gurpilaren gainean balimako esfinge bat, eskubi aldetikan goraka igoz, edo, daukagu deabru bat. Edo Bai. zer dago, txakal bat? Bai, txakal bat. Txakal bat. Bueno, txakal Gizakitutako txakal bat. Vale, deabruaren txurako ere bai. Bai, eta beruntz doa suge bat daukagu. Jakinduriaren, Sinboloa. erakizunez, Bai. jakinduriaren simbola. Bai. Vale, kolorekin agian zerbait ere esan daiteke edo ez. Urdina horia, nik urdina horia asko ikusten de kartetan. Osea, fijatzen bali maga de urdina, hemen kalitatean eko iskaxa da, baina hau da horia eta urdina ere bai. Bai, osea, zer esan Hau da nahi badute. grisa ez, aurreko kartekoa zen grisa, fondoa, gris berdea bezala. Bai.
Eta berez ere gatoz urdina eta horia. Hori, igual da garaian kolore horiek merke zelako. Ez bakizuela dela, historizar koloratzeko oso merke izan dira. Esan nahi badute, osea, Bai, klaro, ze esan nahi lego man, urdin eta horiari. nik ez dakit, osea, handitasunik lotzen dudana, ez dakit honekin zer ikusia duen berez simbolikoki horrela pentsatu zeon, baina bai, zerua handitasuna, odeiak ikusten dira ez dago argi, osea, hor dago zerua eta zeruaren handitasuna ikusi dezakegu, Claro. baina odeia ditugu tarten eta gu ez gara gai, ez osotasunean ulertzeko gurpil honek ematen dituen bueltak zerren arabera ematen dituen, Vale. edo zergatik ematen dituen, norabide batean bestean, zergatik gauden goian, zergatik gauden behan. Vale, ados. Bueno, sartuko gea ja kartaren energiara. Bai, esan nahi. Ulertu ez ez, dago erdian gurpil bat, lau iskinetan bizidun desberdinak, dela aingeru bat, arrano bat, beran eskuitalei bat eta azpian zezen bat, eta gurpilaren inguruan daude esfinge bat goran, beran eskuita txakal bat edo deabru bat, eta ezkerretan jakinduria sugearen forman. Hori da. Eta gurpila da, ruleta baten antzekoa. Ez da, La ruleta de la suerte. Ez gaiteke. bai. Horrekin lotzen da. Bai. De hecho, izatez, zorionarekin. Hau, bueno, jarriko de fondo musika pixka, bale? Hola, eske bestela izango da. Hemen, jarriko disko bat ametxe zein da, zer baki dugu? Yes, Virginia. A ver. Hemen daukat, hau, hori da. Perfecto. Vale, hau sartuko da, de fondo. Vale, hori da. Da Amanda Palmerren aurreko talea, ez? Ez izaten dira, elkartzen dira. Ah, Bere izaten. lagun oso bada, momentu batean banandu zien ezin zutelako behaien bizitza estiloak oso desberdinak zirelako, Claro, eta Amanda Palmerrek solistan jarraitu, baina egin dituzte, de hecho, iaz kontzertu asko. Ez dira horbiltzen, asko. Ibili dira Australiatik eta Amerika estatu batuetatik. Vale. Bino bai egiten dute elkarrekin asko. Interesantea. Halere, Amanda Palmer da, hondikan, artista bat nik ez zetena ezagutzen. Egun batean, itzen behar dugu, Bere Amanda Palmerren inguruan. Bai, guztiz, zenbarko nuke bere inguruan. De hecho, jartzituzun abesti guztia dia oso zoragarriak. Nire asko Bai, gustatzen dizkit. gero jarriko dugu Hortaz, kanta bat, bai. Bai, ingo dugu. Ez gero jarriko dugu kanta bat, eta kanta hori gomendatuko izuet entzutea, Hori edo da. itzultzaien neuronalekin pasatzea bere esan naia, letrak baduelako zer esan. Bueno, Bai, hori kartaren da, esan bueno, nahia. kartaren esan nahia, bale? Bueno, esatea karta hau tokatu diztaiola Izaro Andresi. Esan Bai, barra dago. hemendik aurrera izango da Izaroren karta. Bai, Izaroren karta. Bueno, ez pasa, inbesteako. Bai. Gure podcastean Izaroren karta. Ah, bale, hoi bai, pero esan, vale. Simbolikoan, esan dagoat. Baina izan zen, zehazki baraja karta hau, honetatik, bai. Karta hau. Osea, A de alfa, B de brava. A de alfa, B de brava. Hortaz, bueno, karta honen bueltan dagoen energia, edo simboloak, edo zer dago. Ni hasiko nintzatek esplikatzen lehenengo bidaian, eroaren bidaian aurrea jarraitzen dugun enean, aurrekoan esan genuen nola ez, ermitauarekin erabakitzen duguna da, deskonexioa eta gure egiaren, ez, bilatze horretan hasten gara, barrura begira, eta behar dugula ingurutik pixka batez, jasotzen ditugun estimuluak moztu, jakiteko guk zer nahi dugun, ez, eta hor badago ja nahi bat, esaten genuen gora kajutekoa, ez, jakinduriaren bila, eta abstrakziorako, ez, eta Bai, hemen bapatian ja sartzen genean munduaren atetara nolabait esateko, ja nolabait da, ostra, hau oso handia da, ez, konturatzen genean munduak benetan ze tamaina eta ze txikia garen gu munduaren aurrean, ez, eta zoriaren gurpila da, bai, zea ez, etapa itxiera bat, zentzu horretan bapatian gauzak beste perspektiba bat ikusten hasiko gara hemendik aurrera, eta konturatzen gara mundua oso handia dela, eta gure esku dauden gauzak gutxitan daudela, guk aipatu dugun arren ez, gurdian eta bar, orain benetan eroak ikusten du, ostra, oso handia da. Ba, nantoz guteiz, guziz zurekin, esan dezunakin. Te imaginas ez nago ados. Ez bromita. Vale, gehiago, karta honen bueltan, obviamente dago mugimendua. Karta honek nola baite, esango liguke bizitzako bidean zehar, bueno, ditugula iragana eta etorkizuna, baina ez batez bestea, iragana bai, baina pasarako, baina etorkizuna begira ez tegula horren gaineko kontrolikan. Goratze bali mazate, lehenengo zazpikartetako bukeran agertzen den gurdian, hor batean dago erretikan ateratze bat, eta ez zure bidea egiteko kontu hori. Eta ez, aurrera begira jartzen zea, arriatzen dutzen duzu, eta aurrera begira, nola baite, akizu noruntza hasten zen juten, baina, bueno, ez, bide bat daukazu egiteko. Honek ikartzen dugun ideia da, ez bidearen hainbeste, baizik eta zikloen ideia. Oda, bizitzan mugitzen ari denaren ideia hori. Etengabe. Hoi da ziklo bat, da gurpil bat, etenik ez duena. Orduan, gurpil horretan,
gu gaude, kokatu gaitezke gurpileko leku desberdinetan, eta ziurrenik baita leku desberdinetan nengo segunta ze bizi momentuan gauden. Baina, gomendagarria dena da, gurpilaren zentroan egotea eta onartzea, gurpilaren gorak eta berak egotea dagokion lekutan, eta guk onartzea bai onak eta bai ezain onak dienak guretzako, hau da, zortea datorren bezala onartzea. Bai, hemen niretzako askotan hitz egiten ez, zoriaren gurpila ez da, zori onaren naiz eta askotan tiradetan bakoitzaren eskolaren arabera batzuk esaten dute karta hau zuzen etortzen baldin bazaizu, esan nahi dula gauza aldaketa onak datozela eta alderantziza dator da aldaketa txarrak. Eta gure ikuspuntutik Eugeren eskolakoak bai gara. Eugeren eskolakoak. Karta hau zuzen dagonean ulertzen duguna da, bizitzaren zikloak ulertzen ditugu eta asumitzen dugu datorrena. Eta ez badugu ulertzen. Hone edo txarra izan. Hoi da. Eta gaina gure ikuspuntutik askotan ere, zenbatetan ez zaigu gertatu ez, zerbait etorri zaigula momentuan txarra iruditzen zaiguna eta urteen poderioz ikusi dugu behar genuela hori ez. Orduan, da gure interpretazio horretatik kanpo ulertzea, bizitzak hau egiten duela eta asumitzen dugula ez etorri daiteken hori eta alderantziz dagoenean da ez horren zean nahola ez ukapenian nahola ez dudala onartu nahi ez dudala ikusi nahi ez dela probabilidad ez dela aukera bat gauzak ez ateratzea nik espero dudan bezala edo hor bai negazioan egotea ez orduan karta honek niretzako badu horren lotura nolabait esate badu du ez nire ustez hori da punto ekarri nahi zut historia bat honekin zoriaren kartaren kontuarekin eta da bazen behin Kodri zeuden ez barkatu Kokodilo eta bazen behin urruneko errainu batean errege bat nahizuna, gustatzen zitzaion gauzak ezagutzea denbora guztien, ez? Eta gauzak izatea denbora guztien. Eta orduan, juntzan egun batean erreinuko aztiaren etxera edo aztiaren zain dorrean. Eta orduan, esatu zion bertako magoari, favorez egiteko eraztun bat zeinak emango zion €1 behartzuen erantzuna. Eta mago esan zion, ziurtu daude, hori nahi zula? Eta esan zion, bai hori nahi nire beharra hori da, eta horren dugu ez dut asko hori egita lortze bali mazu, eta ez dela buro gozuko izut. Bai zu errega badakotela parte hau dez, eros eta tanatos, ez? Eman dute guztia eta ez dela katzen dute. Nagate bizitaren gaineko kontrol hori. Nahi dute. Nahi dute. Izate dute, berez ipuietan nola izaten dira, nahiko tiranoak orokorrean, ez? Ipuietan terroritatean ere, bai. Claramente. Eta orduan, aztiak egiten dio ze bat, eraztuna, bera esatuko eraztun hori. Eta eraztunaren barruan dago inskripzio bat. Dala injustu, gaur hasierako historiotxoan erabilieten partea. Eta eraztunaren barruan, hau da, berak nezun, erregan nezun eraztun bat, zeinak emango zion €1 behartzuen erantzuna. Eta aztiak etzien egin eraztun magiko bat bezik, eta eraztun bat barruan inskripzio bat zuena. Eta orduan, erreak edo zen momentuan ere, erantzun bat behar bat zuen, kentzen zuen eta irakurri zezaken. Eta eraztun horren barruan zer jarriko, eta jartzen zuen, hau ere pasako da. Hau ere pasako da. Hau da, momentu zorientsuenak eta momentu tristenak eta momentu mingarrenak eta osasuntsuenak eta denak pasango dira. Eta hau da, zoriaren gurpila. Ez da, ez ona, ez txarra. Da, punto. Eta guai da. Badauka pixkat horrekin lotuta ez esaten da, edo Eugek esaten dugu. Ez dakigu Eugek esaten dugu, egok esaten dugun. Uste dugu Eugek esaten dugu. Gurpilan kokatzen garenean, kokatu behar dugula gurpilaren erdian, ez? Eta batzutan mareatu gaitezke edo ez, gauzak aldatzen doaz, eta gure inguruan ikusi dezako, baina guk gaude justo ardatzean, eta orduan mugitu, nabigatu dezakegu, ez? Gurpilaren mugimenduak asumitu ditzakegu. Gertatzen dena ez goian egon nahi dugunean, gurpilaren goian egon nahi dugunean, buelta ematen duenean, gainetik pasatzen dela gurpila, gure gainetik pasatzen dela. Orduan, hor da arriskua ez, gauza honi lotzeko behar horretan, eta txarra, datorren txarra edo negatiboa ez ikusi nahian edo ukatu nahian, gurpila gainetik pasako zaigula. Claro, nedako beste gauza bat ere bai dela, ez daitze tradizio filosofikokoa den, baina konturi de ezagutu zure bidea, jakin zeintzean eta nun zauden. Gero da, tradizio batzuetan dela, jakin zen den zure biziko leku hau da, estamentua zen den eta ez muitu hortikan, ez? Baina baita da jakitea, hori esandako, leheno jarrezun metafora bat dela, ulertze itxaso baten gaudela, ez? Itxasoaren mareak ez ditugu kontrolatu hori hola da eta hola izango da.
egin dezakeguna da, marearekin batera ibili. Eta Bai. horren baitan ulertu, pues, marea goran daunean arraiak etorri zitezkela, edo ez, edo beran dezaizer, edo guzti hori ez. Eta horren gustatzen karta aukerota gehiago. Beti gertatzen kartekin, Kaza guztiekin. Bai, gertatzen zait. Bai, Bai. itxaso metaforakin zer kusia duna dare bai asko aldatzen, osea urpilak esaten dunez, goian zaudenean edo goian egon nahi duzunean zapaldu ingo zaitu eta itxasoakin gertatzena batez ere imaginatu guretan zaudela bainatzen eta olatu handi bat datorkizunean aukera bakarra daukazuna da olatuari aurre egin eta olatuan murgiltzea, ez? Hori da. Saiatzen baldin bazara olatua ekiditen edo olatuaren gainetik pasatzen edo olatuak ere maniten zaitu horretik olatuan sartu egin behar duzu, ez? Claro. Orduan, honek Olatuaren indarrak ulertu. hori da, eta asumitu, osea, ez? Bai. Eta karta honek hori simbolizatzen du, nolabait esateko. Hain zuzen, gehiago, zer simbolo, zer ez dagoarri simboliko gehiago ditu karta honek. Nik ezakit beste, osea, nila, bueno, Nik ere dut apunte pila bat diatzeko. bai, bai, jarritu. Gertu kontatzen. Itzen dezake adaptatzeaz. Hortaz, esandako guztia eta gero, itzen dezake adaptazioaz. Hau da, emana datorren hortara adaptatzeko dugun gaitasunaz edo gaitasunezaz, ere bai. Zeren, egon deteke karta alderantziz. Eta karta alderantziz, osea, karo, ulertuz, batzuk adierazte dutela honekin, ez, emagun ditezula konsulta bat eta derrepente ateratzen da karta hau zuzen, pues derrepente zorte ona, bai, aterako da, dena zure alde dago, ez, holako mezuk esadituzte, guk ez dugu horren beste hortikan behiratzen. Eta alderantzizko ere ez. Hau da, alderantziz ez litzak zorte txarra. Iruan da, etorria, buelta eman da dator, eta esate oste, pues, ba ez, dagazun harrema horretan dena ezkigungo da, edo, jo se. Ez dugu hortikan letzen, baizik eta, adibidez, adaptazioaren idiatikan, adaptatu inadaptatu. Hau da, igual faltazkigu tresnak egoerara adaptatu izateko, edo egoera alik eta oberen eraman izateko, ez, olatu hori alik eta oberen pasa izateko. Alderantzizko zentzuan ere bai ulertu daiteke, adibidez, zeak gurpilan makila jartzarekin ere bai, hau da, osea, dagokion bidea egiten dagoen zerbaiti muga jartzarekin. Hau da, gabiltzala eteten ziklo bat, edo gabiltzala etenten saiatzen eten ezin den ziklo bat. Eta agian gu geu gehala aktiboki hori egiten gabiltzana, kontziente edo inkontzienteki. Hortaz, como, eramaten gaitu pentsatzera hortan, ostea, nik ze, honetan denean zer egiten abil. Hain justu ez da biena ari uzten, nola egite, bere bidea egin dezan, ez? Bai, eta niretzako gaina dona da, gurpilak esaten da, itxasoak bezala, edo mundua bezala, osea, onditasun horretan, zuk ez nizkezula gurpila jarri, gai dizena da, zuk zure buruari gurpila jartzen, eta Claro. mina benetan, osea, gurpila zara galdituko. Ez, eta gauza bat gertatzen den zerbait da askotan, ez? Imaginatu, konflikto bat edo hitz egin behar duzun zerbait ez hitz egiteak ez du problema desagertarazten egiten duna da hori ezkudeatzea. Eta honek berdin esan dut, zu makila jarri posela izkiazu, baina gurpila jarraituko du giratzen. Claro. Osea, da zuk zure buruari ukatzea, ez dagoela giratzen. Bai, guzti ez ostrukaren egitea. Bai. Bakizu ostruk ez dutela hau egiten, ez? Bai. Bueno, baina igual entzulek ez. Hau jarnaldi esaten diana. Ja nahi tengo izuta beti. Zertik egin dute ostruke, bakizu, niko bizakit. Ez. Baina ez dute egiten Freskatzeko babesteko. burua. Igual bai, edo oroiteko. Zait. Dianeko animal impertinenteak, ostrukak. Badia. Ezki gustatzen. Ostruk emateate pixka beldura. Osa, dinosaurietara gehiagi gerturatzen den animali bat. Eta dinosauriak itzazkite terribleak. Bai, horaxe. Lehenengo aldia da pentsatzen dara ostroka batean, dinosaurio batean. Bai, nik egazti guztietan pentsatzen dute dinosaurio bezala. Ez serio esate zute, dinosaurioetatik datoz. Eta es más, deskubritzen da biltza orain, dinosaurio askok zituztela lumak. Bai, badakit. Amiga, osea, Bueno, entzulak igual ez dinosauriok, bakatu. oida, ez duk esan gauza, porque igual, gu bai baina, igual. Eta orduan, karo, Hoi zuk ja imaginatu... podcast batean esaten dute. Zer? Zea, dinosaurioen alumak zituztela. Nik horrez zaten zu. Ba, seguro baiet. Bueno, edo bai, igual, osea, hau nik ez eta asmatu, osea, nik ez eta deskubritu hori, osea, ja, gauza jakina da, kultura general. Eta hortaz, zuk imaginatu beharatzuna tiranosaurio rex como un pollo gigante. Osea, pero ez imaginatu, Marikak oiasko, ziren, gigante. lumaz daukaten. Zuk imaginatu tiranosaurio rex, dala, izaki bat, besori gabea, kriston hortzakin, eta lumaz betea, osea, terrible, osea, da como amexaiztu baten irudi bat. Osea, jango zaitu oiasko gigante batek. Buah, terrible. Hortaz, Nik kokodrila asozitzen du gehiago dinosaurioekin. Que ba, pues ez, krokodilak zeuden dinosauren garaian. Badakit. Horregatik ematen Entzulek dute ez, gara horretara. horregatik esaten dut. Bueno, hortaz, Pasako gara- gurpilaren, osea, zera, esangot, zorionaren Entzungo gurpila. dugu kantatxo
kantatxo bat. Ze abesten entzuko da, Metxe, konta jazu. Entzungo dugu Carrie Underwooden, justo hitz egiten du, nik askotan gaina karta honi, eta egoitzei esan izan diot, deitzen diot, munduaren... Wheel of the World. Munduaren gurpila, ze kanta deitzen da, munduaren gurpila edo, ez, mundua gurpil badela, eta nola, hain zuzen ere hitz egiten dugun gauza betaz, aipatzen ditu, nola ez, momentu berean dauden aurrak jaiotzen eta aldi berean pertsona batek bere azken atxa botatzen du, ez. Eta pixkat hitz egiten du munduaren gurpilaz eta gurpila denez, azalpenak emango ditut kanta entzun eta gero. Flame, and you can't find it anymore. Just when you think it's lost in the rain, it comes back knocking at your door. It's the wheel of the world turning around. It's the of the world turning around and around. God put us here on this carnival ride. We close our eyes. Kanta honek badu niretzako handitasun honen esan nahian oso esaldi esanguratsu bat, esaten dula begiak behin kliskatzearekin zure bizitzako goitik bera aldatu daitekela, eta ez da milesima bat gelditzen, ez? Osea, egiten dula, aldatu da, osea, goitik bera zure bizitza, eta bizitzak aurrera jarraitzen du, eta munduak aurrera jarraitzen du. Badu ez, eta esaten du gero, ezakit zer den minua bat nago goian zeruan egan egiten, eta urrengo segunduan itxasontzi pisutxuena bezala ondoratzen, ez, itxasoan. Nik asko asoziatzen du karta hau, sartuko dut, eriotzean igual ditzengo dugu berriro, baina nahi amaitzitzaidan, 2019an, eta badu punto bat ni amaitzen nian, ez, nola, sensazio hori ez da gelditu, munduak aurrera jarraitzen du, bizitzak aurrera jarraitzen du, hurbileko jendeak ere bai, ez, iruditzen zaizu zure mundu aldatut da, dena da desberdina, eta zuk gelditu behar duzu, edo badago sensazio bat, ez, nola ez da dena gelditzen honekin, eta ez da, eske da dena berdina aldi berean, eta horrek daukan, bai, zure ikuspuntutik ikusi ezakezu gupidagabe bezala, inkluso, eta horrela da. Eta nola horrela izan behar duen. Eta nola aldi berean, eta hau nahi lagun batek esan zian mainez, ikusten ditugunean zuhaitzak edo natura, nola lore bat hiltzen den toki berdinean gero bazten diren azidio, loreak zituen azidatik landare berriak, eta nola hor ziklizidea badagon guk askotan. Ez duguna ulertzen, leheno esaten zinen adibidea ez, esaten zen una espezie bateko norbanakoak hil eta jaio egiten dira, baina espeziak berak dirau. Nik horrekin asoziatzen dut asko karta hauetan ere bizipenetan... Hori izan dugu? Ejemplo hori jarri dugu edo ez? Horentxe jarri dugu. Vale. Ez leheno esan duzu bezala, uste nun esan genuen aia, ez? Markatu. Bai, eta nik karta hau lehen esaten izun ere, gidoian errepasoiten egin jenean. Iruditzen zait karta bat dela oso abstraktu aldi berean, eta nik urratzen duen asko da, momentu batekin kontziente irentzeana honetaz, ez? Kontziente irentzeana, bai, ze handia den dena eta ze txikia zaren zu, eta ze gutxi inporta duen zuk zer egiten duzun, edo zure bizipenak honen guztiaren, ozeanoaren handitasunean. Claro, eske mekanismo giganteskoan igual ez dauka, ez, impacto, baina gero, gure bizi... Noski, bai, ez baina nahi esan da, gero gauza zehatzetan, iruditzen zait beste karta batzuk sartu behar direla, ze gauza askotaz hitz egin dezake aldi berian. Iruditzen zait, justo gaina oain ikusiko ditugu, ez? Urrengo, bigarren denboraldian, ikusiko ditugu 11, 12, 13, 13 da... 11, 12, 13. 13 arkanoa da eriotza. Mira, mentazazue justizia, zaintzilikatua eta eriotza. Nik esan nuke aurreko kartatik, ermita hautik ere, zure egia topatzen duzunetik eta horren, ez, bilaketa egiten duzunetik eriotza arte badaola oso
lotua dagon trantsizio bat, eta uste dut batak eta bestean esanaiak arilkatu egiten dira, eta oso zaila da segun ze puntutan bata bestearengandik desberdintzen. Osea, ikusten dut oso lotua dagon fase bat dela. Vale, ados. Bai, osea, egia da, lo de karta simbologiko bada erdi bat, amargarrena da. Bueno, berez 11garrena eroaren zarenkin kontuan izango baino eroaren karta ere bai. Eta baduka bere baiten kondensatzea bidea eta bidean hartzen dira elementu pila bat. Ez? Esan dezun hori de lotzearena beste kartekin ere bai. Bai, guztiz ados. Mezelotura ikuste duzu adibidez zintzilikatuarekin. Jo, zintzilikatuak badu, eske enaitzasiko igual zintzilikatu bai, atal batean igual. Espezifikoak zintzilikatuak zer ikusian du sakrifizioarekin, zer zintzilikatuak du ulertzearekin nik egoera honetan ez daukat kontrolik, eta egoera honek, osea, da oso ulertzea bizitzak bere bidea egin behar duela, eta asumitu behar ditu dela kontrolaren justo kontrako karta da, osea, zintzilikatzen naiz, modu voluntarioan ari naiz, nire oinetatik zintzilikatzen, nire eskutik kontrola kentzen, bai? Eta incluso hor ikusten da zintzilikatu nez, argia, osea, burua argitu dauka dago alderantziz, oin batetik zintzilikatua, eta aldi berean bere gorputza ez posizio batean mantentzen, ulertzen horregon behar duela, eta hor ikusten du argia, osea, horrek da gai ikusteko nola egin behar diren gauzak. Ez kontroletik eta ez bere borondatetik, baizik eta ulertzen gauzek bere bidea egin behar dutela eta askatzen, bai? Horrengatik daukan niretzako lotura oso handia, osea, iruditzen zait ikasketa hauetan gurpilaren esentziaz baduzu ulertu, ezin duzula zintzilikatuaren egoeran jarri. Ezin duzula zure burua zintzilikatu. Ja. Ez duzula egingo. Ados, ikusten dut. Eski, nahi eta zaitan dela. Ja, badakit. Uste dut bereziki esanguratxo den karta dela zuretzako. Bai, bada. Bueno, hau eta baitare gaurko karta, eta, bueno, en fin. Gaina eta ezazkit, demora guztian, arkano nagusiak, tío. Osa, da terrible, osa, dejita no puedo. En fin, hori, vale, oso ondo, vale, zer gehiago? Bueno, zuk esan, zuk zerrekin lotzen duzu zure bizitzan. Nik uste beste batean baitere ipatu nula dela kontrolaren kontuarekin. Uste karta ez dutela guztiz ulertzen, ulertu bai, osea, ulertu razionalki, eske uste hori dela nire problema, dela razionalki ulertu. Eta igual ulertu beharko nuke dena era integratiboago batean, bihotzarekin, emozioekin, gorputzarekin, ez dakitu egiten. Osa, de hecho hori dakita egiten burutik ere bai. Claro. Hortaz, da honi, eske beti bideak ditugunean eta egiten diot bat izorratu, en plan, gaur esango dugu ze animali gehan. Eta ez, bakitza hori zena eta ze animali gehan. Eta behin konfesatu zian, ez zula ulertzen, zer esaten unean, zer sentitzen duzu, zer lekutan sentitzen zu ez. Eta gize, pues nago ez da inoa eta, nago urduri. Eta igual galetzea zu, zer lekutan daukazu urduri da, nago gorputzen. Ez dakit, emozioa da, ez dakit. Eta horrekin lotzen dut, porque nik ere askotan esatetela, como ez, olako dinamiken aldekoa naiz, eta ez, sentitu ez aizeta dauta beste, oso mentala naiz, oso. Yeah. Eta kontrolarekin arazoa dagatela ez nuke esango, porque uste kontrolaren kontua jende guzti egiten dugu zerbait dela, baina bai oso interratu daukatela, como saiatzerena gauzak izan daitezen nik niretzako bizigarri den forma batean, eta karo, ez da posible. Osea, karo, izango balitza bai show de Truman, eta nire historia, pues igual dena mutu gulitzagan ere inguru, eski ez da. Orduan, karo, de repente, jendeak ditu gauzak ere bat, martzan moldatzen denera. Eta orduan bai, pues, nire problematiko egiten zait asuntoa, porque askotan beharko nuke zoriaren gurpiloen jarri, ez makil bat, jarri ez bat, zutabe bat, hola, gertinta gehatu eta eskazin da. Eta horrekin dutzen dut, bai. Bai, badunare bai gaina zorian, oza, nik baitu sensazioa. Ulertzen dute, behintzat gai naiz, karta hau lasaitasunetik begiratzeko, eriotzan ere simbolismoa azaltzen da, ez nola eriotzari aurrez aurre begiratzeko gaitasuna bakarrik daukaten apaizak alde batetik, jakinduri espirituala daukalako ez, eta aurrak inozentziatik ere ez begira dezakela eriotza bestei handiek egiten zaigula, edo hotzek egiten zaigula bezala ez, eta nik hor bai dut gaitasunez, sentitzen dut
ez lortu dudala, eske ez da lortu, osea, badudala, ez da lortu, ez da zerbait, ez dakit nola esan ez, jarri naizena lantzen edo nolabait esateko, baina Liberian ere eta karta honek aipatzen du, ez tarotak esaten duen bezala, dira kapak eta berakagoa zela nolabait esateko, gurpilak, zoriaren gurpilak esaten duen ere bai, bueltaka gabiltzala eta bueltatu gaitezkela, ez, toki batetara, ez dugun ulertzen, ez, gurpila edo kosta posible zaigula ulertzea bere esan edo zailegin dakigukela berriro, depende ze momentutan gauden eta ze tokitan, ez? Bai, baita ere, esatio, beste bat batekin ere bailutzen dela, nire ez gerta izan zait askotan familian, de repente, desegituratzea como bakoitzaren rolak eta bakizu. Eta lotzen dut baita ere horrekin, denean, bueno, zuk adibidez seme bezala edo nahi bezala edo dena delako bezala, ez daukin figura bezala, daukazu leku bat, eta hori ezin dezu distorsionatu. Eta distorsionatzen denean arazoa dituzuzuk. Eta egitura bera, bi urteetek ez daitezen oso sontxoa ez, baina bueno, arazo bat ez dituzuzuk. Eta horrekin lotzen dut, nik edo honekin baik izan dutela, bueno, terapiako orduak egitut honekin. Hau, bueno, aita eta mata nahi arra bentzuten daude hortaz. Hortzi joan, bai, honekin zegoen punto bat ez ulertu egitura bera zein den, eta ez como familia egiturak, egiko oso kritiko geha, baina baita ere, como de repente rol guztiak azten zaren distorsionatzen eta esatzen jartzen aitan lekuan eta ez, edo ez daukizu leku batean, ostia, etzea ulertzen, edo ez daukazu energia zure alde, edo ez zaude energia honetan, edo izategutan zaude energiaren alderantzizko egoeran. Hori da, osain zuzen egoera inadaptatu batean. Zeren ez duna izan, sem edo alaba dena erako izatek ez duna izan inbertuzun ikan gauza mingarrek, sino eta dutzi bertuzuna, zuri ez dauzkizun lanak ezin dituzula hartu, zuri ez dauzkizun bete barrak ezin dituzula hartu, eta de repente, segunda ze, komunitate edo familitan gertatzen den zerbait da, de repente azten dila gauza batzuk distorsionatzen hain bat gertaren gatikan, eta de repente, pum, guztizko, egoera, alderrebesetan zaudela, ez? Esaten, ostia, ez daukizuleko hau, eta hor zaudet etzen teatzen. Eta hor da, nik hori lotzen da baitare zearekin, gurpil honekin. Bai. Ados, bai, badu, ez, hau hitzein dugu beste batzutan ez, baina horizontaltasunaren perversioa eta nola gauza bakoitza bere funtzioa betetzen duen eta gauza bakoitza bere lekua duen eta guk gure modura moldatzek edo ez hori onartu nahi izateak ez du aldatuko, osea, gure kontra joka. Claro, da, eski gaur egun daun ideia nagusiarekin apurra kontraintuitiboa da, zeren gaur egun ematen du dena dela posible. Bizi gare batean zaitan denak ahaldu izan. Lehen aipatezu Ameriketako estatu batetako soin amerikanaren kontu hau, ez? Eta es como lan egite bali mazu aldatu ezagatu, es como daude gotatu guztienek aldatu gauza batzuko ladia eta punto, jazta. Bai, eta ez, eta zera, ez? Zoriaren gorpila badu, sensazio den eske errekak jun behar du menditik bera, eta zu ezin zuen guztian ura bultzatzen egon goraka, ez zintzu, osea, ingozu kriston energia gastatuta berdin beraka jun behar du eta horrek osea, zuri sortuk ze errekako urak beti ingo du menditik bera. Bai? Eta pixkat hori da sensazioa zaudela urak printzipaldekin den. Gaur egun etorrik zezu el tipiko tonto kriptobro bat esango dizu, ez baina bira topatzen betezu kubo hauek eta sistema gora kalezu biali. Eta eski jendea hola dago gaur egun. Ja. Ni horrekin doze kriptobroekin hau. Baina par, bai, daude kriptobroak erreka goraka biltzatzen saiatzen, realitatearen aurka. Badu oso niretzako, eta nik nabaritza, hori sensazio ez, nik sensazioa da igual pakean nahola, behintzat gaur-gaurkoz, energia honekin, eta bai, gaur-gaurkoz. Ba, bai, eta ke guai gaur-gaurkoz, igual zaude. In the blink of an eye, begiak kliskatu, eta baten esango ditut, ez dakit! Bale, gaur-gaurkoz, punto. Abre pasako da. Honen haunditasunean, bai, honen haunditasunarekin pakean nago, eta hurrengo kantak zer ikusia du pixkat ez, Amanda Palmerren derraidek esaten duet, nola denak gauden modu berdinean, eta hau zen esaten izuen kanta mesedez bilatu derraid, nola esaten zaio, atrakzioko ez, bueltatxoa, eta hitz egiten du bizitzaz. Derraid. Bai. Bizitzaz hitz egiten du montaña errusiar bat izango balitz bezala, nola gauden denak elkarrekin montatzen garen,
berez, esaten du ez, bakarrik bidaia bada, ez ezer gertatzen, beste alternatiba da, ez eza, orduan beintza saiatu ez, baina nola dena gauden hain beldurtuak, nola juten garen segurtasunuan uhalaren bila, eta bidaia honek ez du segurtasun uhalik. Saiatzen gehan denek ez, urak gutxien irakite duen tokian mantentzen eta honek ez, errez gaitzan, bino gero da esaldi bat oso politia dela esaten dula ez, hasten denean gorak igotzen aldapan gora badakigu gero berak ajetxiko dela eta denak izututa gaude. Baina ez aldatxe egina denak momentu berdinean ez izutua gaudenean, eta badu ez, goxatzen gaituen edo, bit justu indarrarekin hitz egiten genuen ez, duela bi atal, badula ez, empatia horrek edo sentitzak leku berean dauden personak ni ere bai, ez, horrek goxatzen gaitula nola baita esateko. Everyone's too scared to open their eyes up, but everyone's too scared to close them. Everyone's frightened, they don't know what's coming, but everyone's frightened of knowing. Everyone's reading the rules of engagement, and everyone's starting to doubt them. Everyone's reaching to put on a seatbelt, but this kind of ride comes without them. I want you to think of me sitting and singing beside you. I wish we could meet all the people behind us in line. The climb to the crest is less frightening with someone to clutch you. But isn't it nice when we're all afraid at the same time? And it's just a ride. It's just a ride. And you've got the choice to get off any time that you like. It's just a ride. It's just a ride. The alternative's nothingness. Might as well give it a try. Everyone's terrified that they'll be justified by the collapse that will happen. Everyone's placing their bets just in case the whole thing's a profound disappointment. Everyone's trying to stay on the side where the water's just boiling more slowly. Frogs in a pot, oh, that's one thing I've got. At least some of the frogs in here know me. I want you to think of me sitting and singing beside you. The chain pulls us up and we know that we're all gonna die. The blur and the noise of the screaming can blind and distract you. But isn't it nice when we all can scream at the same time? And it's just a ride. It's just a ride. And you've got the choice to get off any time that you like. It's just a ride.
it's just a ride. The alternative's nothingness, might as well give it a try. And as we all go down, and as we all go round, and as we pitch from side to Bon, amets. Esan, Nik gai honekin, edo, bueno, karta honekin, hemen daukagun karta honekin, dela Zoriaren gurpila, bauka sensazioa azken, bueno, bauka sensazioa ez da nire sensazio bat, azken mendeetan gabiltza pentsatzen garapenaren ideatik gure mundua. Hau da, gabiltza pentsatzen gure mundua, nolabait, denborazin obera jungo litzakena. Aurreko nintzen, eta batzuk ematen legiteko eskola batean, eta gurtitzeten denun ontaz, ez nola dagoen idea haude, denborazin herrialde guztiak gure ongizatea bermatzeko egon behar duen hazkuntza konstante batean, ez? Eta da garapenaren ideia, hau da desarrollo konstantearen ideia. Eta, karo, hau da, ondela pare saio gerrez denago aitere garetu genuen, ez? Itzen genuen Jaio Herreroz, eta berak esaten duen zerbait da, nola da posible mundu finitu batean, hau da, baliabideak eta, baliabide finitua dituen mundu batean, hazkuntza infinitu bate planteatzea. Nola da posible. Eta hemen, bueno, ez da hemen, sino, garai teknologiko eta industrial aurreko gizarteetan, eta baitare gaur egun mundu ondo den beste gizarte askotan, denbora ez da neurtzen linealki eta ascendenteki, da linealki eta goranzko joera baizik eta ziklikoki. Eta hau da justu gurpilaren edo Zoriaren gurpilaren metafora. Hau da, guztiak bueltak egite ditu zikloetan, eta behin da berriro gaude, ez? Abiatzen eta ixten zikloak. Ez? Eta agian, esate eta hau zeren, bauka sensazioa gure bizitzak ere bai planteatzen ditugula, jaiotzatik hilarteko tartean, ez? Linealki eta ascendenteki. Bueno, ascendente eta ero dekadenteki. Eriotze erabidean. Zahartzaroan, ez? Bueno. Bai, esan gulko baietz. Eta igual, errazagoa eta baitare nolaitek izakion denborari eta zaurgarritasuna eta oskortasuna begira asko zentzu agokoa litzakela planteatzera ziklikoki. Hau da, ikasturteka edo urteka inkluso. Hau da, ez? Irik eta itxe egiten dien zikloa dela urtekoak edo la urtekoa edo dena delakoak, ez? Zuitzezu gertatzen, askotan iragana bihurtzen dela baldin eta ezekzetun jartzen ditu batzuk eta bar bihurtzen dela dena masa gris batean. Ezakit. Bai. Bai, Amets, ala da. Arrazia hau, egia Ez, da. atzerazko bidean, bai, osea, eta, karo, ze gauza erabiltze ditugu atzera behirako linea horietan itoa jartzeko erabiltze ditugu zikliko dien gauza batzuk. Edo urtea dela, edo ikasturtea dela, edo dena delakoa, guk esatuko, bale, ikasturte honetan, hau da, ziklo honetan, eta, de hecho, gaur egun ja hasi da baita erabiltzen, como zure urteetzea dianien, esaten da, bueno, munduari, osea, eguzkari beste buelta gehiago, ez, zikloaren kontua. Hau da, ziurrenik asko ze heldugarriagoa egiten zaigu bizitza zikloetan plantatze balima dugu linealki goranzko joeran plantatzen du baino. Eta hori pertsonatikan eraman daia mundura eta gizartera eta guzti hori, esate hori progresuaren eta desarrollismoaren ideia dela basikante ideia faltsu bat eta beharrezkoa dena gaur egun daukagun makinaria guzti hori funtzionatu behar izateko, eske bestela ez da jasangarria mundurako, obviamente, eta gizakentzako ere ez da bestelako animalentzako ere ez. Ez da jasangarria. Pentsatzeko forma, porque desarrollismoaren edo progresuaren, etengabeko progresuaren ideia ez da gauza bat materiala dena, baizik eta da ideia bat. Hori esan dena. Eta ez da reala. Garapen esan dugu ekonomikoa eta materiala, ez? Kasu honetan. Claro, bakizu dagoela, BPG-aren garapena, barne produktu gordinaren garapena. Bakizu dagoela errealea munduan butan bere, serio, bere ongizatea ez dula oinarritzen barne produktu gordinan ekonomian bezi eta ez orientasunean. Bai. Da lan urten dute? Pues, dazkate beste dira ez batzuk. Eta dituzte inkestak eta lago gauzak, eta esaute bai, pues, errealdea zorentxoa edo ez. Eta hola ditute. Hemen bada inkestak, Pero, zisekoak edo estatekoak edo ez. Ez, esan nahi dara. Estateko ez da izer, baina. Ikerketak ez justo depresioanekin eta lotura egiten dutela, eta nola justo kapitalismoaren eta produkzioaren
gorakada oso nabarmena denean, ez dakiten, bai, 30ko krisia eta gero edo noiztik aurrea den, zoriontasunak egiten duela bera modu exageratu Ba batean. ez, eroki. Bai, Zean, zoriontasunarena bai, egiten da. bai, osea, lotura ez dakit ze ikerketa zen, Zea. hau da, tipo, en plan, non dago zure ipua? 29 kraka eta gero. Uste dut, 29ko kraka eta Osea, gero 1929 hartzen diren, Estatu ez dakit Batuetan den, gertatu eske zen kraka asmatuko eta dut gero. orain den Fordismoa edo zea den. Osea, teoria ekonomikoekin eta sortzen den produkzio sistema berri horrekin, Vale. bihurtzen dela basatia, nola zoriontasunak nabarmenki egiten duen bai, beherakada proportzional bat urtetik urtera. Eta hori zer dela eta? Pues produkzioa eta Karo, aldatzen delako produziko forma. claro, osea, amiga. gero eta, ja, berren Karo, hor datu zoitan ez da migrazio gara, bueno, Europan eta Espainian estatuan baita ere etortzen migrazio garai, bueno, gara hemen, Espainian estatuan pastan izan zen gerra zibila, eta baita gero 30. hamarkadan baby booma eta nekazaritza exodoa. Eta Bai, gara, bai, hor industrializazio dator, supuestamente ez, ongizatera bideran egindako Claro. migrazio hori denak gara zuten penuria eta Eta gaina, justo, linealtasunan kontuakin eta dena, gertatzen zaiguna da asko ez ditugula identifikatzen gauzoak, eta nola dauden loturak hain zuzen ere kostatzen da asko ez, segun ze personari ulertzea nola sistema kapitalista batean krisiak ziklikoak izango diren bai ala bai. Es que la rueda de la fortuna, total. Bai, eta da, ziklikoa, claro, eske eta da, bai. eske indarrean, baina eta berringo salto indarrera, baina eske ez dut lotura asko daudela honekin ez, indarrean aipatzen genuen zerbait zela, munduan kokatuak gaude, osea, gu gaude testu inguru batean zaindu behar duguna, gure bizitza hor dagoelako eta ez aldrebes, osea ez da guk daukagun zerbait eta bertatik hartu ezagun nahi dugun guztia, ez eta kapitalismoak horrela ulertzen du mundua. Claro. Urte askoan esan da, ba oiez, ez garapena ez dakit zerbait eta iritsiko da momentu bat non teknologiak eta garapenak berak lortuko duen, ez, ba, kutsadura ez dakit zerbait zer murriztea eta orduan garapenak Claro, aurrera egiten eta hemen duenean. gurutzatzen da baita ere zientziaren idearekin. Osea, guztia bazten da mekanizismoan 19. mendean, 18. mende beren. Mekanizismoaren mobidarekin, en plan de, eta da zientziaren garapenaren garaia. Hortaz, zientziaren garapenaren garaian ulertzen da guztia neurtu daitekela eta guztia dela ez kausa efektu harremanean dagoela, eta hortaz dena kontrolatu daitekela. Bai, dena Tarun desagertzen dira, magia, desagertzen da ente supranaturalak, desagertzen da guzti hori. Eta Eske, bai. brujeria konta kulturari. Inbar dugu amets, saio Egin behar berezi dugu, bat. bai. Saio berezi Bai. bat, brujeria konta kulturari, Arturo Bantzena. Oso interesante da, esan duzu guztia. Eta justo, eta gero, eske, tatxatuko gaituzte berdin da. Kantzeratuko gaituzte. Baina da, Bai, kantzeratuko osea, gaituz. ez kantzeratuko gaituzten edo esan tatxatuko gaituztela, ez zer arraro esango, Esaten duena da, Esan. zientziaren ikuspuegia eta horrela bai askotan kritikatzen denean, ematen du ez, zientziaren kritika egiten baldin bada, pixkat ez duzula pentsatzen, berdin zaitez modu, ez daudela gauza objektiboak edo ez daudela neurgarria diren hainbat gauza, baina zientzia, testu inguru, zientzia kokatu da, zientzia ez da aseptikoa, zientzia ez da zerutik erori zaigun Dona Haraway. tresna marabilloso bat, baizik eta zientziak ideologia bat du, helburu bat du, eta testuinguru oso konkretu batean sortzen da. Eta zientzia eta kapitalismoa eta liberalismoa sortu ziren garai, edo zientzia modernoa behintzat, garai antzekotan, eta oso ongi ulertzen elkar, eta batak bestea mesedetu zuen, eta zientzia izan da tresna bat justifikatzeko, alde batetik ez, progresu kapitalista hau, emakumeen esan behar nuen. Emakumeen pertsona realizatuen, pertsona queerren zapalkuntza eta justifikazioa, eta positibismo horretatik, hau horrela datik, sortzen da, objektibitate bat, edo ikuspuntu maskulinoa eta partikularra bihurtzen da ikuspuntu unibertsala eta objektiboa momentu batean. Eta hau horrela da, eta besteak salbuespenak zarete, eta bazterretako sujetuak zarete, ez desiragarriak edo gaizki eginak. Bai, zientzia y capital, alianza criminal. Eta zertatzen ari da bentsa berda, bueno, klima aldaketa bai, eta batean da, bueno, uste genuna baina gertuago, no seke, ez dakigu, 50 marrutzera bitxiko garen. Un poco gertatu da. Bai. Hor dago pelikula polit bat, gustatzen pila bat, no mires arriba. Bai, oso ona da. Oso gaina, guai dago melizpen paperatzen den. Guai dago, personaje kabroi bat da, eta punto. Eta guai dago, porque da guztiz garai hori. Ez nago guztiz kezkatu munduaz, porque sensazioa ez dagoela mundua noiz baita egun dela, baina asko zukerrago, berezik asko zukerrago. Baizu, da como beti bezain gaizki doa. Kontu igual izoratzeko lekuan gaudela ja baitaren mendebaleko herrialdeak.
Baina ez zaitritzen mundua, inoiz baino okerrago. Ni goatzen Eta naiz. desastre bat, beti bezain desastre, eta ez, batzu hiltzen dira batzu, normalean behikoak beti, baina leku desberdinetako behikoak hiltzen dira, ez. Da, igual on ja, hasiko gabaitare, goran gaudenak, mendebalekoak, bai zorratuak egoten. Nik behin Baina ez oso, osea, ez beste baina asko zorratuak esan, osea, beti, gu beti hobete ongo. segun Tardan da, como, bai, osea, nago nazkatu hipokresiarekin, eta horrek bai zoratzen dira. A ber, segun zeinekin konparatzen duzun, eske Palestina minokerrago edo Siria minokerrago egoteko tarte handi daukagu. Claro, Eta gero nik entzun nun gauza bat oso Ez interesgarria. diot alarmismoaren kontu honekin derroio, eski goaz, bueno, pues igual, ez? Kritika de kolonialetik entzun nun nik kritika oso bat da, nola ikusten dugun beti burua gure, mundua gure zilborretik, eta askotan esaten dugunez, aldaketa klimatikoak eraginak izan ez ditzan, eraginak izan ez den barketa esaten zuten ez barkatu, eski Amazonasen daramatza ja markadak eraginak izaten, ez? Orduan, gu hemen lurra zaintzen eta borrokan gabiltza, ja markada eta esateak aldaketa klimatikoak ez dula eraginik, eta modulaneko oraindik ez dula kliman eraginik izan, da, zure zilbor zuritik begirada ezkentzeko problema handi bat daukazula. Claro, hori da. Bai. Ni alere, enez jarriko ez alarmista horrein, esan dago esan da gero, bai ezatzen dira bastante, usten dut, hemendikan aterako balin bagea, aterako gaela herri bezala. Herri dena delako hori, izan da ere. Komunitateari egiten ditu referentzia, esan nahi dut. Eta benetan ekizatzen den zerbait da, komunitatea egin baino desegiteko ja martxan dauen dinamikek. Osea, izutzen dira horiek. Osea, horrek bai izutzen dira. Nik hor, niretzako alde batetikan, bai da, gertatzen zait askotan, da gaina bain gizarte irakasten dudanez, eta laugarren mailan historia irakasten dudanez, bai gertatzen dela batzutan dela, bueno, ja, nik pentsatzen dut, 1914an edo 13an, behaiei mundu gerra bat planteatzea zen, zerbait impensable, eta segurazki pentsatuko zutela, beti berdina izan da, beti tensiak, ezkerra eskuina, bakize, edo gerra zibila berdin zait, ez? Noiz arte aurreatu zezaketen, edo aurre ikusi zezaketen horrelako zerbait, ez? Gertatu daiteke, alde batetikan uste dut, ezin dugula, ez? Zea horietan jarri, denbo guztian eszenatoki horietan jarri, ansiedade jango gintun, eta bestetik ere da, jakin gabe eta pixkat Amanda Palmerren kantara berriro bueltatuz, ez? Segurtasun nugali gabe gaude, ez dakigun noa hostia jaisten den aldapa bera hau ezakizer, bino zerbaitek egiten badu hau, bizigarri eta goxo da komunitateak ematen digun babesa eta sentitzea, ez gaudela bakarrik. Orduan, nola sortu ditzakegu aldakorra eta finkoa edo geldoa ez den mundu honetan zerbait ez malgua dena, baina sendo alde berean, zentzu horretan, komunitatetik eta elkarren arteko harremanetik, sare horretatik. Zuk galdetu zuk erantzun esango nizun. Ez galdera bada. Bagazu intuizioren bat horren inguruan. Hombre, egiten hasi berko genukela ezakin ikezako formula. Nebazu ikerketa bat ingut eta datorren egunean ekarriko ditut. Urrengo egunako, bieste horreko ikerketatxo bat dintzak esan. Jongo gara, mundura iristen genean ja, aurkituko dugu guztia, eta ja izango du soluzioa mundu aldatzeko. Eta hemen izango da justo aldaketaren, gure mundu utopikoaren epizentroa izango da. Nosko ez, hemen hasiko da iraultza ez? Hemen lekunetan. Bai, iraultza bai. Donosti erdian. Nork esango luke, Bai. Iri pijo demonio honetan. Aizu, bale, ja, nahi, ze gustatzen bai, Zer? Pues bai, pijoa dela, gauza askotan, baina beste askotan ere, gauza desberdina daudela. Obrerismoaren paradigma, esango dugu. Zer? Donostia. Bueno, baditu auzo obreroak, eski igual Donostian pentsatzen zuen gauza batzutan pentsatzen zuen, eta beste batzutan ez. Claro. Baina justu gaudenekoan gauderak kursola enfrentean diot. Osea, beste bai hori. Vale, ados. Hemos tocado fibra hemen, Pixka bat. Barren aldean dago gehien atri Pandituzun errekak dira Gehien erretzen dutena Oartu zara Oraintxe Begira oso Ez dena Gezurra dela
Maitx, gure ordu betetxoa bukatzen ari da hortaz. Zer iruditzen abesti batekin itxisten bali badago gorko saio hau? Bai, nik itxiko nuke abesti Zer abestirekin? abstraktu batekin, aldaketen inguruan. Eta, Abstraktu? Bai, eta ulertzea dena aldatzen dela. Eta eskerrak aldatzen dela. Eta bai, baina badaudela gauza batzuk aldaketa horietan ez mantentzen direnak. Esan dugun bezala, ez espeziak komunitatea bizirauten dutela. Bai. Eta, bueno, zein Mercedes Sosa bino behago honen Agian, Ines Osinaga. Dena. Baina ez zuzenen izan beharko nuke, bere ukeleleak egin. Ai, ja, nuen gonbidatu. Bai, Kartatxoa botatzera. bai. Ines, nahiz etorri, gure gana. Inez eta Inez. Nahi bazu gonbidatua. Hori, bai barkatu. Ez, noixe, Mercedes Sosa. Eta, Cambia, todo cambia. Cambia lo superficial, cambia también lo profundo, cambia el modo de pensar, cambia todo en este mundo, cambia el clima con los años, cambia el pastor su rebaño, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Cambia el más fino brillante, de mano en mano su brillo, cambia el nido, el pajarillo, cambia el sentir un amante, cambia el rumbo, el caminante, aunque esto le cause daño, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia el sol en su carrera cuando la noche subsiste, cambia la planta y se viste de verde la primavera, cambia el pelaje la fiera, cambia el cabello el anciano, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Pero no cambia mi amor, por más lejos que me encuentre, ni el recuerdo ni el dolor de mi pueblo y de mi gente. Lo que cambió ayer tendrá que cambiar mañana, así como cambio yo en esta tierra lejana. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Pero no cambia mi amor, por más lejos que me encuentre, ni el recuerdo ni el dolor de mi pueblo y de mi gente. Y lo que cambió ayer tendrá que cambiar mañana, así como